Babilonia, Kristo horretik 323. Alejandro Handia eriotza hoean dago. Gorputza hautzen ari zaio, arnasa gero eta arinagoa da. Baina buruan oraindik ere iraganeko irudiak dabilzkio. Buduak, garaipenak, konkistak. Bere generalak inguruan bildu dira, azken hitza itxarotu. Nor izango da zure imperioaren oinordekoa? Alejandrok begira daltxatu, azken indarrez arnasa hartu, eta hitz enigmatiko bat gaurtitzen du. Indartsuena. Isiltasuna. Generalek elkarri begiratzen diote, eta orduan ulertzen dute. Ez dago oinordekoa. Imperio eraldoia zatitu egingo da, eta 100 urteko guda boltsua piztuko da boterea. Baina nora heldu zen Alejandro puntu honetara? Dena Mazedonian hasi zen. Kristo horretik 356an. Filipo bigarren erregaren semea, Olimpia erreginaren semea. Txikitatik handitasunerako jaioa. Aristoteles filosofoaren irakaspenez elikatua, jakituria eta estrategia uztartu zituen. 20 urterekin, bera aita izutenean tronura igo zen. Baina Mazedoniako errege izatea ez zen nahikoa. Aitaren ametsa bere egin zuen, Persia konkistatzen. Armada txiki batekin Helespontua zartatu zuen, eta Graniko eta izo zen Dario hirugarren erregearen armada garaitu zuen. Gaugamelan lortutako garaipenarekin Persiar imperioa berea zuen. Egipton faraoi izendatu zuten, eta gero ekialde urruneraino iritsi zen. Bere imperioa ordurainoko handiena bihurtu zuen, baina ambizioak ez zuen muga. Bere soldaduak nekea erakusten hasi ziren, matxinada, zalantza, tentsio. Azkenik Babiloniara itzuli zen. Eta orain, hemen dago, 33 urterekin. Gaixo, azken arnasean. Bere hitz bakar batek mundua betiko aldatuko du. Indartsuena garaide izango da, baina imperioa betiko hautsi da.